Grabatzen ari garen unean gaueko 12 izateko 8 minutu falta diren honetan, gaur Larrazabalek eta Eskirozek, Alberdi eta Elizegiren aurka Durangon jokatu duten binakako B serie txapelketako bederatzigarren jardunaldiaren analisia. Egingo dugu bederatzigarren jardunaldiko hirugarren norgehiagoka jokatu dute hauek eta gaurkoan gainera egun berezia izan da batez ere Unai Alberdirentzat izan ere berragertu eginda lehen jardunaldian gogoratuko dugu Aizarna Zabalen lesioa izan zuela eta 8 bat aste geldirik egon ostean gaurkoan berriz ere kantxetara itzuli da zuriz jantzita eta ez du amestutako itzulera izan ere Larrazabalek eta Eskirozek bete-betean bete dituzte pronostikoak eta 22 eta 5 xeatu dituzte eta xeatu esaten denean gainetikan pasa zaizkie lehengoan Larrazabale eta Eskiroz irabaztetik zetozen Alberdik eta Morga Etxebarriak bikote titularrak galdu egin zuten, Senarrek eta Elizegik jokatu zuten norgehiagoka hura eta gaurkoan ere xeatu egin dituzte. Morga Etxebarriak oraindik ere eskuetako arazoekin jarraitzen du eta ondorioz gaurkoan ere ez du jokatzerik izan hasieratik ikusi da Eskiroz oso nagusiatzeko kuadroetan lehenengo tantoan ederki mugitu du Alberdik eta behar bada pentsaziteke norgehiagoka egon zitekeela Elizei ere finaritu baita baina hortik aurrera da Eskirozek motoa hartu eta azeleragailua zapaldu duenean ez da gelditu duen inor egon eta erabat dominatu du atzeko kuadroetan eta hori bikain baliatu du Iker Larrazabalek daukan abiadurarekin eta daukan gatzarekin aurreko kuadro horietan Elizegi aritu da batez ere asko sufritzen ari da gainera txapelketa honetan zehar ordezko jokatzen ari denian norgehiagoka guztietan eta gaurkoan ere ez da gutxiagorako izan ia une oro 6-7 kuadroan zegoen Eskirozek bikain sartzen zion gerria ia une oro pilota asko ere ezkerrean ipintzen zizkion eta horren noski abagune asko sortzen zizkion Larrazabali eta komeria handiak defenditzerako garaian Unai Alberdiri hala ere urdinen inguruan zerbait positiboa ateratzearren Unai Alberdik ia postura guztiak oso natural egin dituela, ez? Hori garrantzitsua da eta pixkanaka erritmoa ere hartzen joango da. 12 eta 2 aurreratu dira, gerora ere 25 eta azkenerako 22 eta 5 ez da inongo kolorerik izan, erabat gainetik pasa zaizkie Larrazabal eta Eskiroz, eta honekin Larrazabal eta Eskiroz lehenen postuan daudenekin batera ipini dira, eta aldiz Alberdi eta Morga Etxebarria jada erabat matematikoki oraindik ere ezin dugu esan, baina mirari handi bat gertatu beharko litzake urrengo fasean playoffetan egoteko. Hauxe beraz esan beharreko guztia, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.